Arratsalde uritzua da, eta Aitor eta Oriol izeneko anaiak ikastolatik bueltatzen dira. Begira ze liburua aurkitu dudan liburutegian. Hala, ze handia, irakur dezagun! Pitufoen munduan, Pitufina bere etxetxoan sukaldatzen ari zela, bat-batean gargamel agertu zen. Surf along with me. Simple as can be. Next time the evening blue just like the style we do. Happy things will come to you. So smurf yourself a grin. Ooh, I hate Smurfs. I'll get you. I'll get all of you. It's the last thing I ever do. Hau suspergarria da, har dezagun beste bat. Hurrengoa 101 dalmatera da. Bai, txakurrak asko gustatzen zaizki. Orain dela hilabete batzuk 15 dalmata jaio ziren Londreseko etxe polit batean. Eta Cruella de Vil izeneko emakume beldurgarri bat sartu zen etxean. Historia hau irakurrita daukat, hurrengoa zein den. Hurrengoa! Gotham Cityn sute bat egonda eta Catwoman eta Batgirl agertu dira jendeari laguntzeko. Egunkaria ematen du, ez dago besterik politagorik, galaxia urrun batean. Beldurra ematen dit, gero amets gaiztak izaten ditu. Ez zaizkigu bat ere gustatzen! Pero when I'm facing, yeah, yeah. Pero when I'm facing, yeah, yeah. We can do this together. I bet you feel better when you're dancing,
Zoragarri 6, Akoetxalo